hartu ondoren, guk janez nahiko atxeden. Berso saio bat egin dezagun nola hortarako gauden. Bi bersolari etorri gera txukun, lerden. Ta hola hasi zagun saioa, ta ea nola bukatzen den. Ta ea nola bukatzen den. Elizarra nire agurra, kantatu beharko du nik. Egia esan naiz da ez dudan, ia ez darririk. Edana bada taian ditugu, bost txarrikume osorik. Gaur saion batez egiteko, ez dugu aitzakiarik. Ez dugu aitzakiarik. Txerrikumek Lizarraldean haien ezen bat komeri. Afaldutzeko erabilita hauek behintzat zeuden eri. Ederki jandeu bersotarako, giroa iruditzen zait neri. Gu ere lasai etorri gera, zueke lasai eseri. Zueke lasai eseri. Afalostean kantuz astea, ez da izaten erreza. Bertsolariak beti izaten du, lotxa edo tapereza. Alde horretan bazuten kopa, sagardo eta zerbeza. Mai horretatik sartu digute, bertsotan azteko presa. Bertsotan azteko presa.